Zorieneko ikusentzuleok, eguerdion eta ongi etorriak gurera. Ostirala dugu, eta esan genuen, ez? Ostirala bereziak izango direla. Sekzio berri bat, estrenatzen gabiz. Nola zain, ostiral bizitariak, ez? Ostiral bizitariak, bai. Hau da, bakigu zuen senideak eta bisitan etortzen diela asteburuan, zue joaten zaretela, inontzera, orduen, ideia proposatu aldi zue, joaten zareten etxera. Hori da. Edo zuek eraman olan plater babe, bai, politxe izaten da. Zu? Beito, badaukazu diturek, noen baiterako gonbiatzen bazaituzte, zerbait eramateko? Beti zehose, ardago espada, ogitxa, izotzak, alkola, edo ze gauza. Vale, gonbiatuta zaude biharra jai bat egin behar dut etxean. Izotzak eraman goitxe. Izoskiagian bai. Bueno, ez, guk hemen gaurkoa da hori, proposamena, asteburu berezi baterako zerbait ezberdin egiteko. Eta, bueno, hemen ikusita da osagaia, pasta ikusten dut, ez da, pastakekin zerbait berezia. Bai, bueno, ingo duna, pasta olagarroarekin eta pesto saltza batekin. Orduan, bueno, errezeta hondan ikasiko dugu, pesto egiten ikasiko dugu, ez dakizunentzako, batzuk jakingo duzue, eta ero olagarroa lapiko azkarrean egozten ere erakutziko izuet. Orduan, bueno, zer ikusia badago, nik uste dut, kontu kontari aritzeko ere kaia badauzkagula, ez, bitoli? Bai. Eta, bueno, errezeta nola izangoan kontatze besterik ezaigu falta. Lapiko azkarrean lau atzamarrur jarri, eta irakiten azten danean, olagarrua lau aldiz sartuta atera, eta ero, bertan egozten jarriko dugu, tutua igotzen den momentutik 8-9 minutuz. Utzi bertan ostutzen. Hortik ataratako uretan pasta egozi, eta ero, olagarro sartai batean salteatuko du, eta ero, pesto saltza egituko dugu. Pesto saltza egiteko, baratxuria albakaerekin txiki-txiki ondo birritu motrailuan, gero pinazia bota, hau ere birrindu, oliba olio txorrota batekin, eta bukatzeko parmako gazta botako dugu. Hau, pastari gehitu, eta honegin. Bai, eta batez ere, bueno, ez da, itxaskiekin eta normalean, zuk esan zenean, pasta gazta ez dutela erabiltzen. Ez, normalian pasta izaten denean, hori itxaskixekin, otanaiska batzukin eta, eurek botatzen dutze, ogi birrindua, berakatza eta perrexila edo beste belar usaintxun bat. Baina bai, eta eragixakin edo barazkixekin danean, botatzen dako gazta. Orduan... Bueno, kasu honetan, gainera, gazta bera ez diogu botako, baina, azkenean pestoak zaporea zerbaitena baldin badauka da albaka eta gaztarena. Arri dau. Lapiko azkarrean ningu du. Olagarrua normalean egosteko kiloko kalkulatzen da 18 minutu, ero gutxi gora bera. Gero, gehigarri moduan, 2 kiloko batek beharko luke 25 minutu, ero hola. Lapiko azkarrean berdin da bere pisua zein dan, izostuta dagoen ere berdin da, denbora normalean berdina izaten dira. Nik askotan izostua izaten dut olagarroa, lapiko azkarrean uri jarri gabe, nik oin ura jarri dut, zegeroen berak ere ura botako dut, eta ur honetan bertan pasta egoziko dugu. Orduan olagarroan zapore askoz gehiago izango du. Bestela, uri gabe jartzen dut hemen, sartzen dut olagarroa izostua, tapa jarri, eta tutua igotzen da momentutik 10 minutu asko jota usten du, eta hori bai garrantzitsua da ez ostutzea lapikoa, ez txorrotan azpian jarri eta azkar ostu, ez. Utzi bera bakarrik, ostutzen, eta ja, ireki aldanean, ireki, eta olagarro hori normalian puntuan perfektuan goa. Niko ingo dut, betiko moduan, iten dana ur pixka jarri dut, ze ur hori esan dakoa, gero baliatuko dut, eiteko, pasta egosteko, eta ingo dut, esaten dana, honi, sustoa eman, esaten dana, lau aldiz, sartu, irakiten azten, atera, sartu, atera, eta hori da, gehien bat, azala ez apurtzeko. Kontu hori da bakarrik, ez da gogorra ero, biguna eratuko hori egin da, ero ez egin da, Hor garantzitsua, gehien bat, azala ez galtzeko. Etxian egia esan, Patri, aurkitun, Sergiok erakutzi zian, temperatura basuan egiteko. Temperatura basua ez da, basua da, baina enbasatu utzean, olagarroa. 80 minutu, 80 gradutara, 2 ordu. Nikin jo... Puntua da ikusgarrien nola geratzen da. Benetan, nik olakorik ez dut aurkitu inoz. Nik proba izan dut, krokpotean, hau da, zu basuan kosinatzeko horre makinan. Ze denpora? Ura tutipe. Bera botatzen du olagarroa olaxe jarri, gainak esan da, baina hori ez da egozin. Horan, 4 ordu, zu basuan, horra 50-60 gradu, geratzen da. Ikusgarria, eta gaina... Oso goxua. Poltzan iten baduzue, gero ikusiko duzu, utzean enbasatuta, gero poltzan ur pila bat botatzen du, ur hori gero erabilizazue, arroz bat egiteko, guk olagarroa etxean iten dugunean, ur egunean, normalian,
olagarro arroza izaten da. Hau da, olagarrorik ez daukan arroz bat, baina hortarako erabili duguna, ur hau hemen botako duen ura eta olagarro zapore ikusgarria daukana. Honek izango zuen kilo bat edo, neko txikitxoa da. Eta zukin jozu lehengo izostu eta desizostu edo... Gaur egun arrandegian galdetu egiten du beti. Bai. Arrandegian saltzen duten olagarro guztia desizostu da. Hau da, izostutakoa izan da, eta beraiekan batzuk izaten dute, olagarroa freskua eta hori. Baina askotan, orokorrian ni normalian juten aizen arrandegian galdetu egiten du. Bueno, ja ez dio galdetzen, badaki dalako. Baina beraienera izostua jasotzen dute eta eroan jartzen dute desizostua. Bueno, izuntzetarako eta hori gomendatzen da biena. Hori da bakizu, inoiz, jute mazate itxasora, olagarro harrapatzen baduzue, olagarro batek lehen garai batean hartu eta arrokan kontra, ero makillatekin golpe pila demon behar zitzazen, zuntzak puskatzeko zo, ez dela oso gogorra geratzen zen. Gaur egun, egiten dala 2-3 egun izos gaioan sartu, eta izotzan kristalak egitean, zuntzoiek puskatu egiten dira, eta bigundu egiten da, beraz. Orduan, zapore pixka galtzen du, baina testura aldetik, egosteko garaian da, denbora gutxi behar du. Hori esan da, ni itxoiten hau irakiten azteko, eta gero ingo dut, beti bezalako, ingo dut, motrailuan ingo dut hemen, asmoa daukat izerdi pixka botatzeko. Osa, pesto bat, tradizional. Tradizionala, esaten dute, irabia gailua, ez da lagona, ze temperaturak albakari eragin iten duela hor asko ematen bai oso. Eta testuria bai izan bidala purtsu bat ezberdina, da... Erronka onartzen dut. Da hotxe, olagarroa itxatza solan sustuak. Irakiten azten denean, bat... 3 esaten da, bez? Galiziakuek. 3, nik lau iten dio bat estra beti. Ni beti bat gehiago, espada. Bai, sustua, bai. Etxean ez diot iten, Ez dakite... Erakutzi bardalako ondo iten, baina etxean egia esan, eta gero egia da, sala pixkat askatu iten dala, baina... Eta inspirazioa Zumaiako Olarro Festa, o...? Bueno, Olarro Festa hor daukagu, orduan izan, Olarro Festa bertan, Olarro soparen oso salea enaiz, onartzen dut, dastatu ditut eta tostatu bat fuertea zehola, oso fuertea eta beste benetan gustatu zitzaidala. Baina, Olarro, lehorra ez dut lortu, badaukagu lantaldean Zumaiako lankide bat, baina ez ditekarri Olarro lehorra, orduan, honekin modatu beharko gara. Olagarro lehorra oso, ezaguna da Zumaia da Getaria partian, hemen izan zinuten lonja manula, eta lonja manulan berez erosi zeikian, saltzen dabe, holan segitxuen etxin itxeko, eurak itxen dabe hori da, olagarrua lehortu, gero holan barazkiekin onduta, eta ura botatzen duzu irakiten, eta 10 minutu egosi estin, olarro sopa etxien. Nik ez da sekula daztatu. Olarro sopa ez? Ez. Ez dute suerte hori... Gomendia, jun Zumaiara, eta espanzu daztatzen ere, usaiarekin ere, hartuko duzu, usaia egoten da. Ze fama txarra. Nien hau esaten txarra, usaia egoten dela olarro sopana. Kasu honetan, zigorrek sopa biharrian egingo da olagarrua pastakin, lehen esan dauen bezala, eta pasta erabiliko dau babet izeneko pasta bat. Horri da dauka jatorrixa Genova aldian, eta lehenengo sustua. Justo zu nola ja pixka dolan, bat hartzen kiribildudan. Eta bitu, da pasta luze bat, baina hori espagetixa izan biharrian da laukixa eta zapala, baina ez da taiadin bat izatera heltzen be. Eta horrek itxen dauena da, azkenien, saltza hobeto bildu. Kasu honetan, pesto. Hor, itzegin genuen, zi asko denbora aldian pasta bakoitza zertako izaten den ondo, eta holan, boloñesa era da, horrake, makarroiak erolan, karrakolak erolako adienak, haragi pusketak eta barruan eta biltzen dituzte, eta hobea direla, eta bolako saltza kontuetan eta pasta luzea. Saltza batzundako. Hori da. Azkenean saltza bakoitzak bere pasta mota dauka. Eta kasu honetan pasta hau itxen da pestoakin, eta errezeta, oso tipiko bada Italian, pasta luze hau, bet peize izeneko hau, pestoa, leka eta patatak. Hau da, gure leka patatak, baina pastakin eta pestoakin. Lehenko leka patata egiten da eta ero... Hori da. Salteatua hori, behitxu, igual ekarrein biko dugu, Bai. Nire etxian, nik 3 eratar egiten dut etxean, pasta egiten dudan bakoitzan 3 eratar. 3 errezeta euskazuelan etxekuak. Imar dut, nahi eta 3. Bikoteari egiten dut, egosi egiten dut, pasta. Bikoteari egiten dut sartai batean, olioa, baratxuriaekin. Zuretzako? Hor, ez, maialenen dago.
nik lauetatik hartzen du, 3etatik. Horra botatzen du, salteatzen ditu. Gero beste bat izatea hemen pestoarekin. Hor lurrendako, pun. Eta hemen beste bat tomatearekin. Hor tomatean dako, ekin dako. Eta gero salda pixka bat, eta nik 3etatik, araitzek 3etatik, eta amai horre behar ditzaia. Baina txikiak eta beste, exigentea. Probatu zuen behin txikiak pesto era, eta pesto. Errezeta erresa die. Ez da batek eskatzen zula, ez dakit, untxia boloñesa, bestiak ez dakiz, bestiak ez dakiz. Bentzat, errezetako lan baratxuriakin, gero pesto bat aukitzen bozu bai, edo bestela birrindu da tomatiakin. Bueno, nahiko askar. Eta betikoa tomatea eta txoixoakin besterik ez badut, lehen gure garaian zer zegoen. Zer dago, pasta, eta ja bazenikoen, tomatea, txorixoa eta rautza egoziarekin izaten zara. Eta gazta, da labian ez tali? Labera, eta izera, labera. Bai, niriak beti labian, niriamak beti labian. Ez. Guraita izan zen modernoa, egiten zuen gurinarekin salteatu egiten zuen, da ero piperbeltza botaten zuen, eta ostra, piperbeltza, zan, la ditxe. Bueno, hemen, baratxuria tal bat. Gatz pixkat, eta hau da, alioli egiten dugu moduan. Oin ingo du hemen, ondo birrindu eta holako pasta krematxu batero atarako du, baina baratxuriena dakarri. Hau da lehenengo atala. Eta gero ia izango da albaka osto guztiak emoen bota, oliba olio txorrota bat, eta jarraituko du. Eta gero, pinaziak. Eta hemen, bueno, hau da, garai batean errezeta tradizionalako lako hasien, denbora bat zegoen. Bai. Pero ez dakiz zegoen, baina hartzen zuten behintzat. Guk ez du, igual, kontu hartu iten zutela. Guk hor denbora padaukadu, baina ez que bain pelikula bazi, berda, eta gero, jun behar dute padelera beste lehentasun batzuk. Igual beste lehentasun batzuk. Atzo ibili ginen hitz egiten, mertxika ondixena. Eta ze esan, beste gauza ondixena be bai? Nola esan, budina ondiena. Budina ondiena, mertxika ondixena. Ontsa esango zut, olagarro tapa ondixena zen izan zen. Olagarro zein? Olagarro tapa. Osa, tapa... Pintxo, plater, edo. Zenbatekoa? Aurrekoan izan, Okarbaliño, herrixan, Galizian, 600 kiloko razio bat olagarroana. Menu infantil. Zaten, umentzako olako raziotxua. Ez daki, baina, 600 kilo olagarro, hori xua zen bat? A ber, 50. 50 litro. 6 kilo gat. Eta 3 kilo piperautz. Eta nuren zeren gainean jarri zuten? Ez dakit igual lapiko desberdinetan entzabien, baina gero plater bat entzabien 5 metroko diametruaken. Eta hortik ez dakizen lagunek jango zabien, 4 edo 5. Baina bai, hori izan zen, olagarro taparik haundixena. Ez dakit, igual Zumaian egin biko zabien olako rekor bat, soparik haundixena, edo pixutxuena, edo... Erronka bota diezu, beraien imaginazioa martxan jar dezatela, eta... Hori da. Eta amaitzeko lan olagarroekin bitxikeri bat, bihotz desberdinak dituzte, ez dauki bakarrik bihotza. Ales, 9 minutu, tutua ja, tutua igotzen da momentuan, beti lapiko askarrak, erdira, ero gutxo gora jetxin behar da, Bueno, gure lapiko askar honek, ez dauka tuturik zen moderno da, ez? Mendik hau da tutua, hemen ikusten. Pitxo, abixo, nik... Abixo ikotzu, baina ez da igoten tradizional bezala. Bota iten duelako, lurruna ikusten. Hori bai, hemendik lurruna azten bada botatzen, kontuz. Korrika. Hau da, ez korrika ez, baina hau da, bada espalako tutua eta jartzen du, ateratzen bada bestetik, beste tututik, jetxizua paiero bai zeituan. Ez da komeni hor temperatura horietan kozinatzen. Eta egia da, lapiko eskarra ondo dauela, badaude potentzi ezberdinak eiteko nahi dut esan, hemen barruan daukagun lurruna gehiago ero gutxio izateko aukera ematen dut. Hemen presio gehiagi jarrizkero, dana puskatu, ero ez dala interesatzen. Orduan, aukera dago, gaur egun, gauzatzu gile dituzte, tresneria eta nola aldatu den. Eta gauza batzuk, olagarruakin olen ikusitxa, bihotzena esan dotzut. Hori aipatu izan dugu, 3 ez, diekoz. 3. Burukoian, hanketan, eta... Eta erdixan. Erdixan handixena. Eta, gero, Galizian izan nintzen nio indala pare bat urte. Eta horko, garagardo fabrika baten, egon nintzen bisita bat itxen. Eta urtero ataraten dago, olako, zapore desberdinak, zapore berrixak. Eta bata izan zen, olagarruan zaporea. Osa, urte baten. Eta mozuzkoen eskaini zuzkoen gure ze probatzia? Eta? Seguro zuzatia. Nik naixo garagardua dan morukua,
igual limoi apurtxo batekin holan, ez dakit, egun kreatibo baten baldin banau, baina bestela... Nahi du esan, a ber, nik esperimentatzia ondo da. Nahi du esan, baina zuk esperimentatzen duzu, probatzen duzu, eta erabakitzen duzu momenturako hori, ostra, hau jendeari eskaini behar diot, da, gustatu izaizula. Nik uste da marketing kontua, eta markak, bueno, deigarrixa da, azkenian orduan, ja, baina gero probatzen duzu, eta esate duzu, ez dago hau eratere. Ez dakit marka horrentzako hori ona dan. Ez, baina ez da bienez komertzializatzen da, fabrikan aukitzeko, erakusteko, putxu bat probatzen emoteko, baina, bueno, da gehiago bitxikeria bezala. Nik alatabe, enauen erosiko. Egoten basan be, dendan, enauen erosiko. Naixot, olagarrua, biedan bezala, patatakin piperrautzakin da olixuakin, gaur probauko pastan, olagarra sopa pendiente daukat, eta, ez dakit, klasika xamar nabi. Guk hor nun izan zen, Kanariar Uhartetan, izan zen, garagardoa probatu genuen, han, bakizu garagardo on bat ateratzeko oso garrantzia handia daukala, ura, ez? Urei garrantzia ematen diote, eta han zeukaten lainoen garagardoa deitzen zioten. Zeukaten sistema bat, plastiko batzuk ero jarrita hori, eta lainoen ura kondensatu iten zen bertan, itxatzita geratzen zen, erortzen zen, eta ur hori erabiltzen zuten garagardo hori iteko. Eta egia bueno, nik ur horrekin, bertako ur normal batek egindako izango zen, enuen nabaritu, garagardo gona zegoen. Baina, bueno, hori xe marketinga. Han basaukaten beste bat zala, hango, nola da, kaktus horren frutarekin, gorria dena horrekin indako beste bat, eta, bueno, bereziak, ia frutakin eta iken dituzte, eta... Nik mangoakin probau dut, eta... Euskal marka bate badauka kuiarekin, egindako garagardo, eta goxua dago. Bai. Bizkaitarra. Azkenia, zapore, garaiekuak, igual. Ez, bogakoak. Bai. Baina hori, izena da pumpkins, o pumpkins, no? Pum, idazten da? Bai. Baina da, pam. Da, hola nitz joku bat, punk eta pumpkin edo lako zeusen, igual. Pam. Bueno, gu olagarruakin gabiz, pastakin, eta baleekin. Ikusi daukate bale. Ez dakit, notizia bitxi bat irakurri nauen lehenko gunean, nun esaten dauen baliak, askoz be posixa bat, da bizela, ibilizibela, pandemia garaian, 2020-2021 bat urte bitartean, oin baino. Azkenian, gizakixak ez zauzen hain beste itxasuan, eta indabe ikerketa bat euren gantzetan, kortisol gutxi hau aurkitzu zabiela 2020an eta 2021 batean. Bueno, nik horrik gehituko diot, ez bakarrik baleak. Baleak, baino, nik uste orokorrean, animali guztiak posa bizi izan ziren, etxeetan zeuden txakurrak eta horrek izan... Bueno, horrek ere, inoiz baino kirol gehiago egin dute. Zeda, egon zen jente bat, txakurraen aitzakiarekin, txakurrea zeudela aspertuta. Segun berean atarra zituzten, alabak, semiak, amak, aitak, aitonak eta amonak txakur gixago da. Txakurra lertuta esan. A ber, egon zate egunean behin ateratzen niri eta oin bat batean, 6-8 aldiz ateratzen eskalera. Koitxaua. Eta holan, bueno, basurdeak eta ikusi izan diramen herrietan eta ikusi ziren. Basurdeak eta gero... Natura bintzat gustora ontzan gu, a ber. Eta egoten zinen, ez dakit, jendea joten zena, pasietan igual, ondartza onduan edo bizizela ondartza onduan, ura dau, inoiz baino gardenaua, ez dakit... Hori nuen entzun, itxasuan... Hori getxon eta asko ikusia, ze getxok azkenean, bueno, kontaminazio puntua badauka eta ura errez zikintzen da, ze jende pila batek erabiltzen da ondartza. Eta hori, ura zauen oso gardena da, oso garbixa. Eta animali geixau gerturatzen ziren, eta, bueno, hori pasau izan da. Eta baleen artean be bai. Alata be, kalkulatzen da dauzela, 70.000 baleak konkordunak. Bai. Eta, bueno, biztanleri xabe bai, desente igo dela, beraz... Bintzak gauza hona da. Ea. Bai, nik. Iezan, Japonien egon zinen azuk, hor gogorrekin geratu nintzen, zimaz, kuriosi gehiemat, balea haragia probatzeko. Ez dakit probauko naben nik, Zea? Beste animali batzu jatitxu, eixa da. Betikoa, Islandian be bai haumen da holan... Japonian badaude herrialde batzuk, baimenduta daukatela, besteak ez daukate, eta ala ere batzu, eta balea bat hilko zu, txerri bat hiltzen dugu, ez?
behi bat hiltzen dugu. Ez dakit, Bueno. horre egin, gauza, animali batzuk bai, beste batzuk ez, ez dakit, egia da. Bueno, animali batzuk babestuta dauz, Eta batzuk gure elikadurako dira, elikadura dira. Bueno, debate hau beste egun baterako utziko dugu, igual, kafetxo batekin, baskalduztien. Irudean egindako, bale haragia nahi dugu. A ber, lortuko dute egunen batean atatzea, zaporea seguru lortuko dutela. Bueno, hemen dagoeneko, balen, baratxuria erakutzi dizuet, nola gatu dan pure inda, hemen, albaka ere, dagoeneko, egin zaigu, toin pinaziak eta oliba olio txorrota botako dut hemen. Eta pixkanaka itxura hartzen ari da, gure, lehen Markelekin hitz egiten lantaldearekin, da bera etxean ere pesto eradartzen dutela, eta nik egia esan, pestoa normalean etxean ja potoko erosten dut, badago potoko batzuk oso ondo daudela, prezioz behondo atatzen dira, eta gainera 2 egunetarako ematen dit, pasta jaten dugunerako, eta ez dute egiten normalean. Baina... Nik beti egiten dut, eta gainera ontxe, landatu nitxun, nire etxeko baratzean, olako 2-3 albaka txiki, eta ukaia gerriraino, haundi-haundixak, zesaroztien hori, lorak kendu, ze loratzen dienean, albaka hil itxen da. Ze indardan adoia lorara eta landaria edo ostuak, kajuetan jako hiltzen da, ez da gehiago azten. Duan, karo, nina lorak ekentzen, albaka itxen jat, gero ez da hundixagoa, eta hori galdetu binotzen zigo, elzuk jakin gozu, hau egongo zan, ez, holan, posibilia deitxeko kontxerba. Bueno, ez dakit kontxerba edo deitxuko zan, baina... Albaka gordetzeko? Ez albaka, pestoa ein eta gorde. Koipe kontuak, olio kontuak eta dienak oso koipetzuak, eta izozgailu ez dira ondo konpontzen. Izozgailua ez, baina horan pototan, kontxerban enia besta. Eta hartu eta gero, baina beroa teorian pestoari ondo ez zaio etortzen, orduan zu konserbaiteko pasterizatu inbarrozu hori. Ja, egia da. Eta, hombre, olioa da, desente hau nahi dut esan, oskailuan, igual dato, baina ez que oskailuan gero... guztirako pestoa ez. Ez que oskailuan gainera gero urpila bat ataraten jako da ez da berdina, ez da freskoa. Behin etorriko naz txorien eraurako sorta batekin da... Erabilin behar da, Patri, a ver, saldu, jarri hor, pestoa saltzen, 0 kilometrokoa. Guztak jaten Japonian, karo, gero legedia dago atzetik, ez? Baina guztak jaten zezoiezen zu, hango alpietako herri txiki batera, eta han zauzen, etxe kanpotan maitxuak, eta jendeak saltzen ditu nolan, poltzatan saltzen ditun piperrak. Edo, holako txerri tomate batzuk poltsatxo bat, gero jartzen zaren karteltxo bat, honek kostatzen hau 3 euro. Eta holako itxula piko bat edo potetxo bat. Eta orduan jendiak pasiatzen, handik hartzen zauen tomate batzuk, eta usten zauen bere dirua hor. Eta ez zauen inobez, hori Europan guk ikusi du, desente. Hora, baserritarrak bere etxe aurrian, bere baserri aurrian, mai bat, eta etxeko barazkiak, ez? Tomateak ez da izan, eta pixu bat. Eta gero, prezioak. Eta, zauden gauzatu, txortak azala, porrua txorta bat, gero espinakak txorta bat, eta olakoak. Orduan, zuk hartu, ikusten zenbazan, hartzen dut hau, eta tomate kilo bat, sagar batzuk, ez da izan, pum, kalkulo egiten zen zuk, eta han usten zen. Eta jendea fidatzen da. Baina, karo, nik hemengo gatanok esaten dola, jartzen duzu hori hemen, eta asko jota, olako notatxo bat jartzen duena, eskerrik asko. Asko jota, hori ja detailat iruditxuko litzaidak, Ala eta behin nik igual saiatzen dut, da hor, getxoko metroko parada den edo, jarriko tola lukitxo bat, albaka sortatxo batzuk, eta ian horbaitxek hartzen da ben. Itxula piko bat, itxita egoteko dirua, ondo pegauta maia ondo pegauta lurrera, eta ez dakit. Ez da nik, Patri, zer esaten, eso. Hobeto lagunen artean oparitzia. Bai, detaile bat, betxo. Bueno, dagoeneko 9 minutu pasa dira, hau itzaldu dut, eta orain, behar duguna, nik hemen jarraitzen dut birrintzen, oin, gazta botako diot, ondo birrinduko dugu, eta gero, nahi dugun lodiaren arabera, botako diogu, oliba olio gehiago. Kontua da, hau ostuin behar da, esan dagoa, ostuin behar da, eta bertan lortzen dugun ura, baliatuko dugu, gero, beste kasuela batean jarri, eta pasta egosteko. Orduan, agotza dagoenean, atalako du, olagarrua atal eta moztuko du, eta izango olagarrua hemen salteatu, pasta egosita horra bota, salteatu, eta pestoarekin zerbitzatu. Orduan, itxuin dezagun, hau isildu arte, hemen da gero gaindi.
bueltan gara, eta, bueno, dagoeneko gure olagarroa hemen egosita, eta hemen ura, zandakoa, ur pila botatzen du, ur honetan, ingo duguna da, gure pasta egosi. Kasu honetan, bueno, denborak badakizue, normalen paketean jartzen du, honek 10 minutu jartzen zuen, baina gero gustuen arabera, badakizue, izan aldi dela 15, ero 8, hori ja, bakoitzak ekusteko. Sartuko pixanak hemen, eta, bueno, pasta egosten da. Bien bitartean ingo duena sartai hau berotzen jarri dut, eta bero dagoenean, olagarroa ataleta moztuko dut, eta ingo duena salteatu pixkat, eta gero pasta egosita dagoenean bertara, eta pestoa, hemen dagoeneko egin da, gaurko crossfitera naiz joten, baina joango anitzan egin dago, gaurko lanak egin da. Platera, berdea, morea, orain, igual pastak hartuko daude bai koloria uroretan egositxa. Apusi bat iluntxu hau, morea ez da izango ez, baina... Gorrixka aldera igual joko dauzio ze. Bueno, nik olagarroan dan erabiltzen du Patri, mokoa izan ezek. Hau da, bakizu, bere hagoa. Desatxegin hauan. Hau ez da jaten. Desatxegin ez da, eta gora ez sartu inoz. Tokatu zaizu gara ez da inoz? Egia esan. Bueno, horreko da, azkenean... Marmita... Geldi. Ale, sartu 9 minutu mesedez, oin dixik. Ulan kalkulatzeko, eske... Bakizu gertatzen zen, bista pixkat, bakizu, adinakin... Hemen, esan eri, denbora jarriko zut hemen? Bai. Behatzi? Bai, behatzi. Esta, 10ekin ondo? Baita ere. Ala ba. Balio dit. 10 minutu txordea kotzen. Vale, venga. Hori, ez du dara ondo ikusten da, hori. Bueno, egosten, eta bestea, geldi honai. Ataletan, honai bosten, mokaduko ataletan, Olagarro. Ondo, nik bitartian emango zuet irizpide batzuk elikadura intoxikazioak eta ekiditzeko. Azkenean, kosinatzen badugu, janarixa ondo egoten bada, bai. Ja, haukagu lan asko egin ja, ez? Azkenean, egisa da, bakterioak pila bat dauzela, eta azkenean, guk, eskuekin, janarixakin eta tresnerixakin, bakterioak garraiatze itxugula leku batetik bestera. Baina, janarixa ondo badau. Eta gero, erabiltzen dugun dana, garbi egoten bada, hori pausu pila bat aurreratu ditugu, ez? Lehenik eta behin nik uste zentzuduna dela, da zentzuzkoa, baina eskuak garbitzia. Eskuak garbitzia da, basiko handi bat, eta hori etengabe gainera, sukaldari batek, eskuak garbitzu, errezta hasi baino lehen, bitartian, eta... Osai batzetik bestera komeni da garbitzea, gehiago gordinak eta kosinatutako osaiak erabiltzen baitugu, hor nahi ez. Gero, beste irizpidetako bada, nik hau esto betetzen, aitortu biot, eda, kosinatzeko tresneria erabili aurretik garbitu. Nik garbitzea ditut, bukaeran, fregaderan. Baina, garbia dagoena berriro garbitu. Karo, baina nik adiz laban bat atalaten dute kajoitik eta esto barriz garbitzen. Edo taula, edo danadalakoa. Zehose igual, aspaldi ez duten erabili gauza bat atalaten bot, da hautza baduka, bai, logikoa dan bezala, baina bestela hori ez dute ikan. Sukalde baten gaude, ero kirofano batean. Nik uste dut zerbait lapiko bat garbituta hemen daukadana, nik atera eta erabili behar badu berriro garbitzea, nik uste dut gehiagizkoa dela. Ez dauka, holan, ez da ikusi ez da, eta hautza ibili garela justo garbitzen ez da izan, eta horra hautzer hori alizan dela, ero ez da, eta lan nola zikindu alizan dela, baina bestela, ez dauko inungo zentzurik, horrek. Baina inungo. Garbiketakien gauzela eta, nik esango nabe bai, sukaldia garbitzea. Hau da, ez da bakarrik zuk euskua garbixak aukitzia, tresnerixa garbi aukitzia, baizik eta sukaldia bera be. Sukaldia, kosinatutak ero, beti garbitu inbar da. Bai, beti, agertu da, birala ina edo, sare sozialetan legunen ikusten daen, emakume baten bidixo bat, trukuak emate itxuna, sukaldia garbitzeko da. Hori dan eraman eskolakua gainera, ze danetarako erabiltzen da, garbitzeko ospina. Nire ama da oso ospinzalea. Usainak geratzen da horregaz. Nire izka gustaten asko, baina, badauz eskola horretakoak. Eta hori, berak esaten dago, banik sukaldia, bai. Txinpartak egongo dira orain, kontuz. Atzera ingot. Ero horretzatxo golapixo bat egutekin nik. Eta orduan, berak esaten dago, banik sukaldia, garbitzen dut egunero, ez, hau vitroceramika, edo aukitzen bozu indukzioa, edo sua, tresnerixe eta holan. Baina gero, armaixuen frentiak, gero, kanpaia esaten zauen hastian behin iten zauela. Kanpaia hastian behin, bueno. Filtrua, eta gero,
Ilabetian behin, itxen zitxula, armaixuak kanpotik, eta gero, barrutik bebai, apurtxo bat, trapotxo bat pasau da, ilabetian behin. Eta, bidixo horren, iruzkina komenta isuak, izaten zian, ilabetian behin bakarrik, zelako zikina danik izaten baina. Zeinik itxen dago hori? Zukaldea garbitxo armaixua kanpotik. Hori, idazten da bizenak be, horrek ez da behitxen. Da horrek guztako jaten, euren zukaldia da ikustea be. Eta filtruana, hori astero sartzea filtruak eta garbitzen, nik ez atiten hori, hori da, baina asko frigitzekoa eta baldin mazara, frigitzeko egin horko ipepioa juten da gora. Eta hor, agian, ulertu nezake, baina gure etxean frigitutako gauza gutxi jaten dira. Lurruna eta juten diena gaitik eta horrek astian behin garbitzea niri gehiagizko iruditzen zait. Horre hongo da, irizpide pila bat, hor zuek behain, zuek idatzi guri txorien abiledua eite.eus, eta zenbat aldiz, ematen dio zuen, esaten da moduan, meneo batzuk. Beten batean batek esango da, igual, kanpaia garbitxu inbia da, edo. Hori baita ere. Nik jatetxetan da egon direnean zuteak eta holan, izan da, holako tokietan, azkenean nahi nahi ez, koipea batzen da, eta, espaute aspaldi garbitu, hor, gertatu alda zu hartzea horrek. Berez, segurtasun puntutik, ez bakarrik intoxikazio puntutik eta holan elikadura osasuntxu bat eramatiagatik, baizik eta hori, segurtasunagatik, zukaldia geroz eta garbixau? Hobeto. Hau, prestoia, hemen ur pixka bat, beti hemen egosketako urak, zer lortzen dugu, beti, hau, eiten badugu pesto erara, tomate saltzakin ere, beti egiten dana da, normalean hartu, pasta salteatu nahi duzunakin, eta nik oin botako dut, oin erogero botatzea berdin da. Hemengo urak zer dauka? Pasta botatzen duen almidoia. Almidoia hori, ur hori itxaskorra da. Orduan zeiten du, lortzen du, gero botako diodan pesto saltza, pastara itxastea. Tomate saltza batekin berdina. Tomate saltza egin behar badu, hemen salteatzen du ur pixka batekin, egosten daramanean minutu batzuk, hemen almidoia botatzen duenek, eta ur horrek lortuko duena tomate saltza ondo itxastea. Gu beti iten duen argazki hori, pasta txuria, gero tomate saltza gainean, eta berez hori, italian pixkat. Hau da, WhatsAppeko emojia, espagetiana. Hori pekatu da. Hola da. Hori ezin da. Orduan, nik hemen bitu, dagoeneko ere pestoa bertan botako dut, pixkat, eta hori izango dana, pasta. Bertara. 5 minutu geratzen dago. 5 minutu, neokan. Saus, itxenbiko. Saltza indaukagu. Eta hoxe, gero izango da hartu, arrantzatu, ona bota, irekin aldi bat, eta maira. Txegatoz. Hartu dau koloretsua, Hartu da. Nik horren beste hartuko zuenik. Espero, baina hartu du. Eta saborean ere, nik oraindik denborak eta jartzen ditugu, baina naiz eskola zaharrekoa eta pasta porratzea gustatzen zait. Ez du behiratu itxo, oraindik ura enoak entzen, espada. Gainera horrek zapore dexenta dauka. Joindana, karamelatu, hor azpian zegoen olagarro guztia, pestoarekin, eta esan, usaia daukago, hasieran olagarro usaia zan, txorienen geneukana, eta pixkanaka, nazten diramen zaporeak, eta orain, pestoa, eta ditu, bota berri? Pesto gehiago. Dena. Edo, por hau nik pasta holan olagarroekin maltan, Marsalox, edo olako... Kostako herri batean, ez? Oso politxo esana, eta hantra hona pasta olagarroekin tipikoa esala herri horretan, eta jopia guzta jaten. Baina honek itxura honagoa dauka, Kukan jatetxe batean jangen duen, ikusgarri, oso, abisatu zuten, horan bertan oso ondo jaten zala, eta arraia gaina oso freskoa zeukaten, eta jangen duen, bikainez urrengoa. Eta gustatu zitzen, eta behitu ni normalean. Bateon bat maltara baldin badoia, zigorri da bixoi deitxu, edo bestela txiloe malta ikusi. Hori da. Da hori, ez dakit jatetxe hori sartu genuen saioan, bidali email bat edo... idatzi guri txoriena bildua itb.eus eta esango izu. Bidele, plater bat, mesedez, honek sakonoak horrek undia diena, hori, bigarrena, hori. Hone finak. Bueno, hau nola ditut, holan saltzen da, eta hori gero buelta da... Ja, baina, hola arrozatia gero arrantzatik marko, jo? Gero jende jartitxu, pintzakin holan kanpoan ikusteko.
esango, ze letxe, daia txiki hori horre hartuta. Hori bai razio nagoa. Lan. Holaxe, ikusteko. Batzutan horrek gelditzen dira sakonian, horrek puntadanak, eta nahi txuguna atara. Bueno, hemen daukazue, gure gaurko lehenengo errezeta, pasta olagarroarekin pesto saltzan. Eta gogoratu, hau dala ostiral bizitariak. Hau da, etxera datorrenean lan errezeta goxo bat, berezixa, bisitan datorrenean, hau? Bai. Bikain. Era, errezeta unik uste dut, pesto gabe ere bakarriko larroa salteatu da pastarekin, eta hori indugun truko hori bere uretan da egozita, nik uste dut, ona. Hemen ibar da, eskinatera joan, holan bildu. Osona, ze pasta bakarrik be, dago sapore pila bat, olagarrozatixakin, pestuakin, bikaina. Banik, sarrera bat ekarri hotzut. Bikain? Plateroni, akompaina egeko. Oso, no? Eta sarrera bat eskatzen da hori pasta plateronek. Bai? Eta nik eman gotzuz. Beitxu, uda honetan, zuk esan zinuen lengunean, bainak pila bat zeukatzu lortuen. Kuiatxoa kokoteraino gukatu. Eta kuiatxoa bai, nire esabestie, baratza jarri batenian aurten esabestie. Beitxu, gure gozu zeuse erresa da irtetzen dala, barra, jarri kuiatxoa. Bai. Baina, ize baitziarrak esabestan, jarri badazpada bat bakarra, ze 3 edo jartzen baitxuzu, akabo. Ni ama gana ja enoa gehiago bisitatzen. Pila maite dut, baina joten naizen bakotxean 2 kuiatxokin etxera bueltatzen naiz. Orduan ja, sentitzen dut ama, aspertutan hau kuiatxo eta zutaz ez, Bueno, Dori, nik errezta hau emongotzut, edo baratzan kuiatxo pila bat daukonantza bebai, proposamen politxa, kuiatxoak plantxan. Lehenengo pinasiak plantxan txigortuko ditugu eta gorde. Gero kuiatxoa plantxan egingo grillerako sartagin baten, eta plater baten kuiatxoa, urai azpikua, gazta, pinasiak eta albaka zerbitzatuko dugu. Oliba olio txorrota bat, piper beltza eta gatza. Beraz, hasiko gara, sartaginak lehenengo, zu bizian jarten. Vale. Esango dia plantxan inda, hori da. Grillera, txingarretan izan eskero, txingarretan zoragarri geratzen da. Bai, aukitzen bozu, Bai, kuadriakoekin lagunekin juna izen azken aldikoetan txingarretan zerbait erreta egitera, eraman ditu parazkiak. Eta dengo kontua da... Bai, kartxoixua eta... Zaieskia, oiazkoa, o txorixoen bat, txistorrero ematen du, baina gero, jendeak janiten dau. Eta alberginiak eraman jartzen dituzuan txingarretan ratzen, eta janiten ditu. Oso gozoa eratzen dira, beste aukera bat, eta nik esan ez, hau lagungarri moduan dau, gainean nahi duenak jatea dauzka, eta ez duenak nahi, ez. Eta kuiatxoa da, bada hori, baratzeko, barazki horietakoa, berez fruta dala. Bai? Tomatea eta bezala. Tomatea nabarak isen baina. Baita, landare batetik atatzen da, fruta hori, nik hori entzun daukat. Kontua da, ematen hasten danean, pila bat ematen du. Eta egia da, tamaina hau da. Kuiatxoena netzako tamaina hau da. 20 zentimetro da hori. Gero ja loitzen hasten danean da, gure etxean bintzat horrekin purea egiten dugu. Zebakizu, barruan bet, asiak, handiak, asala be. Ni normalien beti asalarekin jaten dut, baina undi hauek, asala niko sakarragoa da. Orduan asala kendu egiten diot, purea egiteko, baina horren lodi dienekin, Bestela, gure etxean, gustatzen zaigu neko irinetik eta arrautzatik pasatuta, gero botatzen dio gazta pixka bat, eta olako sopletiakin, ero grillean olako berotu bat emanda ere, gustora jaten ditugu, eta bestela, pistoan. Eta pistoak zerak usten digo? Kuiatxoak urpila bat daukala. Bai. Beraz, honek, errezetak eta Instagramen oso famatuak egiten dienak, labean sartu, lasaina batein, horrek gero urpila bat askatzen dau. Lehenengo plantxan egin biozu, edo ondo lehortu, zebestela, komplikaua. Lehenengo gunean, izeba irakutzen notzen, zen ere izeba dauka hortu, jubilagoak dauz, izeba eta osaba Juancho, eta beraz, hortara dedikatzen dira, hortura da, hortan da, ondarri bindauki. Eta lehenengo gunean irakutzen notzen, erresta bat neska batena, loriak,
Ez, kuiatxoan loriak erabiltzen zaitxula, betegarri bezala, da gero likitxuta. Betetzeko. Betetzeko, bai. Hori da, horre aragiekin, betegarri ezberdinakin. Betegarri bezala ez, hori, betetzeko. Hori da, eta gero horrekin. Eta esan ustan, baina hori, saldu itxen da danik, hori, saldu itxen da gainera, oso leku espezializatutan, eta garesti, eta esan ustan, diru pila nabil botatzen nik, ze, beti lola... Ez ditxu erabili izan? Ez ditxu erabili inoiz. Eta nik esan ustan, erabiltzazuz, nik izan ditut, baina, azkenean loratik gero atatzen da, kuiatxoa, orduan, bakoitza baleatu jakin behar du zer egin. Kontua da, kuiatxoekin hainbat eta hainbat errezetan inalditu, pistoa aipatu dugu, baina, kuiatxo beteak inalditu garagiarekin eta inalditu, musaka berzio bat kuiatxoarekin, erabili beharrean alberginia, geruzak izatea kuiatxoarenak. Einaldeu karpatxio eran gordinik fin moztuta, ez dakit, oin bertan, purean klasiko handi bat, gure etxean beti izan, purea, gero honek gaztatxo iruki horiekin hori izan, nik uste dut, neanaiak eta unibertsitatean ikastezuenean Gasteizen, esaten zuen hori astero egiten zutela, eta ez erreza zelako, baizik eta asko gustatzen zelako, eta hori bada ere, beste moduak kuiatxo jateko, eta esan dakoa, kuiatxo hori daukala txarra. Behin emoten hasten danean, pilat ematen duela. Eta azala zuritzekoak baldin bazarete, esan dugu, euneko 85 ura da, gero C, A eta potasio C eta A vitamina dauzka, potasio eta hori bai, baina azala kentzen badigu, horko zatia handi bat, kendu ingo dugu, bota ingo dugu. Orduan, bere onura guztiak erabilien baitugu, azala erabiltzea. Komeni da, azala jangarria da, zema jende dago entzuten dudana oraindik gaur egun. Bai, zuritu da. Ea, kuiatxoa azala jatea dagoen, eta alberginiakin berdina. Bai, noski, guretxean, beti jan izan da, eta... Eta goxua dago. Ojo, goxua. Ondo kosinatuta, edo besta gordini be, janleik eta jateko aukerea da. Alberginia ez, baina kuiatxoa bai. Hau, grilerako sardagin aukeratziana da, bazkenean marrak ataratan jakola da, politxaua dalako. Baina bestela, edo zein plantxatan, erabili zeikie. Gujongo gara, hau kosinatzen, eta gero pinasiak, kontu zibiliz segitxuan, erreiten die. Beraz, 2 minututan edo, ja, zutik kanpo. Eta hau joango gara, platertxo baten jartzen. Vale. Olako plater kombinatu baten, zuia pres. Vale. Zondo. Zondo. Beraz, holan, plater kombinatu bat izango bazan bezala, karo, hau igual bakarrik 2 lagunen dako. Izango zan olako, ez dakit, entzalada epel bat, ospinik ez daka baina. Eta ze gazta ekarri duzu hortzi? Ekarriot, hauntz gazta freskoa. Baina, hemen berriz, edozein gazta fresko, ondo doia. Betiko, nela hau maten esaten zuen, hori gaizoentzako da. Hau, gazta freskoa, burgosekoa gatik. Nik oraindik gaur egun, hastian 2-3 egunetan, burgosko gazta, hau gazta freskoa esaten dana, ogi gainean, ogi txigortu gainean, da beti marmeladarekin jaten dut, eta gustatzen zait, pila bat, gauza bat, gustora jaten da, eta gehiago, eta probatu izan dute, mozzarelakin berdina eta, ez da bardina. Ez da bardina, eta bere, gaizoentzako gazta da, oso ondo. Gaixo gongonaz. Gaixo gongonaz, baina, gustatzen zait. Bai. Bueno, horrei zer dakoa gero gainetik, Patri? Hone dauka gainetik gauza onak, beti gauza goxua. Gazta, talbaka. Jarriko zau betu. Baina, holan, gainetik, Vale. Laxe, pusketatan, jarriko zau. Eta ezin zan, urdai azpikoa dana azpian da holan kuiatxoa atal batzuk holan gainetik holan? Zuzezara. Aldatzearen, Zuzera, baina txingarretan lagunekin barazkixak eramate dituzuna. Ontsi zabiz bihurtzen, alezen eskolakoa. Baina da, bera, eski ilusit, zenila ikusten nion, bere buruan ze pentsatzen ari zan. Eta bera bota baino lehen hau esan, aurratiko naiz. Eta zu badak, ezautzen dugu. Ezautzen dugu, eta muti hona da, baina, kontu hauetan... Aragia, gustatuko? Bai, eta inorstuen gainetzen. Eta gazta ere jartzen baio, gazta, venga, bai. Gazta bai, horako, puxketetan, etxu jarriko hau. Osondo. Gero. Pinase batzuk. Bai. Pinazia, gero intxaurra, gero golako, ze honekin ja presioa bakizue. Bueno, pestuan bebai, Juan. Hori, lehen ez dugu aipatu, pestuan, pinaziak erabili aldira, beste edozein fruitu lehor.
ez da berdina. Baina azkenean hor, esaten duguna, pestuan, zaporean irazten duena gehien bada, albaka eta gazta. Eta nik gehien, honek, frutu lehorrak egiten diotena, hor gorputza ematen diote, eta zapore aldetik, bai, gozoi kutu bat ematen dute pinaziak. Baina anakardo batzuk ere erabilia dituzue, intxaurrak ere erabilia dituzue. Eta guk, aman komunian, merketu dituzue. Hori, egisa da, aman komunian, bi osagai honek, ez? Bi plateren artean, orduan, bikote hona itzen daue. Hementxe, albaka eta pinaziak, eta hor, bai, modu desberdin baten. Hau da, gure, kuiatxoa plantxan. Eta bakitzu ze falta hori izan jaten? Oia. Gatza, olixua eta... Bota binotzala, apurtxo bat. Vale. Olixua, piper beltza eta gatza. Hori izadote laburpenian da gero. Eta pikantia. Pikantakin, benetan larritzen hazitan hau, familiei ditu behar dio, ze... Jendia aldatzen da. Zai, bai. Ez. Pikantia gustatzen jat. Baina... Japonen geratu da pateri hori? Ez, baina berandu... Eguraldi beruakin ez ja gustatzen beste. Zer, haizu, holako herrialdetan esaten dute pikante hona dala. Labana nik ez bihar. Nola ez ez. Kuiatxoa fina da, aldozu holan sardexoakin be moztu. Nik dan hartu, albaka orde espikoa gazta? Nik bai, haber albaka ustetxo bat. Eta kuiatxo. Zelan kombinazioa. Horro da. Ideia bigeina, asteburuari begira, bihar oparia nahi dituzunak egin, trainabarren lau bigarrena eskuma, bihali, niri, mesedez, eskerrik asko. Bixar, olarro eguna, eta Zigorriturrietaren urte betetzea. Orduan, asteburua ospakizunez betea, da astelenian bueltan txorienera. Hemen izte zaituzu. Agur!